Bildua pixka eta saltzeko oingo azte buruen Elorrizoko eukingo dugu mendila azterketa. Beste moduen, Erdeia mendizale taldea eta Elorrioko udala eta beste enpresa batzuekin batera lortu dugun azte buru hau potente izatea. Eta horretarako, deko guen mentxaber ere azalduko dauela pixkat, zer ingo dugu, ostiraletik azita. Arratsaldeon, berdin eskerrik asko etorri zareten guztioi. Lasterketa ja bigarren disinoa da, lasterketa 27 kilometroko lasterketa bada, eta oin urtean berezitasun bada, beste lasterketa txikiagoa sortu dugula, herrikoiagoa, eskenean jentekea erakartzeko eta jentea igual esteko nahi beste maila erakartzeko. Egitaragua ostiralean hasiko da ostiralak 10ean, arratzaldeko 7etan hasiko dien banaketak, dortzal banaketak, eta arratzaldeko 7etan beba izango da apurret itxaldia saltzeko, ze aldaketak egongo diren, ze aldaketa batzuk egin dugu ibilbidean, zeinen pinuak eta justo mosten dabizen ez da holan, aldaketa txiki batzuk egongo dira, eta apurben horrek azalpenak emoteko. Eta gero ja pasako ginen maiatzak 11ra. Maiatzak 11 goizeko 7:45, osea 8:00 gitxitan hasiko ginen dortzalak banaketan. 9:00 arte eta ja 9:45 10:00 gitxitan hasiko san lasterketa luzea. ¿Vale? Eta gero ja 10:30 hasiko san lasterketa motza. En principio, el fin de semana va a corresponder con la entrega de dorsales el viernes a la tarde, será sobre las 7, y ahí después haremos un pequeño briefing con los participantes para explicarles un poco las posibles rutas alternativas que hemos hecho cambiando las rutas anteriores y los dispositivos de seguridad y todo bien explicado. Luego continuaremos con el sábado a las 8:45, que seguirán haciendo las entregas de los dorsales y luego ya daremos paso a la carrera. Mientras, habrá también, este año, como ha comentado Xaver, vamos a hacer una segunda carrera que va a ser un poco más popular. Esta carrera popular, que es de unos 15 kilómetros, comenzará también a las 10:30. ¿Vale? Después de las llegadas y las entregas de los premios, vamos a hacer también unas pequeñas carreras para los niños. Lasterketa luzeen sari banaketen, luzea eta motzaren sari banaketen ostean, egongo da bebai, ostean eta bitartean, egongo da bebai txosna bat rugbyko taldeak antolatuta, bokadiluak eta edariak salduko daurienak, purbet girotzeko eta holan, eta gero arratzaldean lauterritatik aurrera sortu dugu bebai ume txikientzako lasterketa txikia, purbet herri ingurunean, purbet azteko bebai, purbet jakiteko zerdan korrikan egia. Eta arratzaldeko 6etatik aurrera, eukiko dugu DJ bat, Elorrixoko Delko DJ-a, purbet alaitzeko, girotzeko, eta horrekin ja, purbet izteko egun berezia, bez? Después de la entrada de premios, comenzamos las carreras de los niños y la carrera y el objetivo es un poco promover a la gente joven y a los críos también, motivarles un poco a estar en contacto con el monte y con las carreras de montaña. Después pasaremos a una pequeña chocolatada y un DJ de Elorrio, que es DJ Delco, que nos animará un poco la fiesta del día. Iraiaren azkenengo domek. Bai, hori aldaketa izen da principios pasan urtien lehenengo urtie esan. Eta guretzako infrastruktura potente bar genuen, hau lasterketa bat montetako, ez da. Orduen, aprobetsau ginen, urrengo egunien, Elorrioko bira dala, dara magula ja, 40 urte egiten, orduen, deko gu pizkat terreno hori irabazita. Eta bai edo ez lan egin, azkenien pentsau ginen, zapatuen lasterketa, eta domekan tradizionalki edo jarraipena hori emoteko Elorriosoko bira. Aurten, zelan ikusi gendun, azkenien jendia pozik ibili zan, bai zapatun eta bai domekan, bakoitza bere ritmora edo bere ekintzakin, erabaki ginen hori data pizkat aldatzea. Eta holan, ingo dugu bi aste buru lan, baina nik usteot herriko jendiari be, politxagoa izango da, disfrutetia bi aste burutan.
Bebai moten dut zego aukera elorxuko jendiari ekintza bisak egiteko. Ose, azkenean, asteburu baten sartzen dozuz ekintza biak, korrikara doan alazterketara gero estoa birara, guretzen dozu. Orden da, como que aukeratu behar dabe, egun bat edo bestean, aukera honekin, ekintza bietara parte hartu aldaurie elorreko jentea eta inguru eta kanpotik datorren jende guztia. Askoz behar ditxeo ba. Askoz behar ditxeo. Bai, azkenean sartzea lasterketa txiki hori lortu dugu, ba, igual, estekona, ba, ikusten dagoena beste lasterketa oso ondia, eta igual estekona esperientzia mendi lasterketetan, ba, hartzea erabakia bere herrian lasterketa hori egitera, ez? Eta gero, ba, bebai, ba, azkenean mobidu gara asko, jendea erakartzeko, kanpoko jendea ekartzeko, eta, bueno, azkenean gero data bebai, justo segan maizkorri bi aste buru berendu hau da, gu bebai behiratu gindu napurbetori, ba, entrenatzeko, aukere eukitzeko, eta gero, ba, lortu dugu Oiana Kortazar bebai ekartzea azkenean elgetako korrikalari bat, eta urte askotan Erdeiako bazkidea izan da, ba, gure lasterketara etortea, ez da dixu? Hori bai izen da guretzako, ba, kriston posa. Osa, izena handizitako bat Oiana izango da? Oiana izango da izenik handiena. Bai, lasterketa, ba, lasterketa. Oin, dabil irabazten dana, bere maietan. Bai, Oiana Kortazar da. Dabil munduko lasterketak egiten. Osa, que... Eta mutiletan, baten bat da? Mutiletan gertatu dana bebai, Gontzal, por ejemplo, ezin izango da etorri ingurtean, ze justo aurreko urtean, aurreko aste buruen, Espainiako kampeonatu egin zen, eta gero urrengo aste buruen baideko lasterketa bere, oso importante bat. Eta orduan, hiru aste buru segiduan lasterketak egitea, ba, azkenean gorputza dako, da aurreko urtean izagoen hori, da kalte inzotza. Orduan ingurtean, erabaki dugu dau, ba, parte hartzea antolakuntzan, baina ez korrikan. Eta gero, beste kontu, karo, gaur egun lasterketa asko dauz, eta zuk azkenean topau nahi dozu data bat, ez da buena esebez, baina oso galtza da. Eta zoritxarrez, ba, amabian, zoritxarrez edo ez, azkenean jente asko apuntu da, baina zuk azkenean oihar batzuk horretu zekarri, ba, zure lasterketa esanguratu izeteko, baina justo domekan daukan pesuko lasterketa, eta hori lasterketa sartzen da Euskadiko txapelketan. Horten gara, hori ja, puntuekin da bian jende guztia, eta purret goi maiako jende guztia, ba, horra bideratuta dago, ez da dixu. Aipatu zuen, Julio de Lucena, aldaketa txiki batzua zela, baina esan... Ez, txikian, das. Txikian, lasterketa txikian. Aldaketa baina zen... Aldaketa, ibilbidearen la aldaketa. Bo, txikia da berria eta saldu bida, eta haundian be aldaketa txikitsua dauz. Hauria, baina haundikoak ez da izango datzuen, no? Ez, gutxo erabera relieve mantentzen da. Igezko ibilbidea da. Osa, egon die pinudi batzuk garbitzen, egon die pinudi batzuk ateaten, da hind behar izan dugu. Baina, menditontorrak berdin adiz. Hori, ez, horre ez dago aldaketaik. Bueno, hau guke egin duguna da lantaldeak, bakoitza gune bat edo ba, banatu bakoitzaren lana, eta da pertsona bat hartu dagoela, ba, kompromiso hori, ba, plazatik lehengo kontroletar arte, eta bera da arduradun hori gunekua. Bai, azkenien holan moldatu dugu, lehen enokan bost lugune, oin zigarren bat. Ez da, eta Erdeiati jisten da, gero... Azkenen Elorrioko ba, jente normala ibiten dugune mendien, gutxi gora bera entrenamentuko gunea hori da, lasterketa txikia da, gure guneko entrenamentua. Intxorta Erdeia egitea da gure eguneroko, hori da, eguneroko entrenamentua. Orduen ba, lortzia sartzia Erdeia bebai, Erdeia kantolatzen dugunok. Sartzia Erdeia bebai guretzako da como posgarria eta hori bilbidea sartzia ba bebai da como etxean jolasten dugu, ez? Hasiera baten duda asko egin duzen, ez genekien zeintzuk ziren azkenien bete behar ziren ba hori, ez? Konzeptu baldintza guztiak eta esan, osea, azkenian ni deko tarremana gotxonekin, kedago sartuta, zean uriko gotxonekin, zedagoena sartuta etiketaga berdean danean, eta berak azaldu ustean apur bat, baina ikusten gindun, como oso goizetik, gure esperientziakin, ba, ja hori pausua emoteko, ez? Baina, bueno, azkenengo momentuen, irakurri gindun ondo, zer zeintzuk ziren baldintzak, eta, bueno, esan dugu, venga, aurre, azkenen gure lasterketa doia, oza, esteko azkenien aldaketa askorik. Eta, ba, para bat esatearen, zerrengo egunin bienak, por ejemplo, spray ekologiko erabiliko duzu, edanotziek eta beste materiala berzikagarje, beste gozabatzen hartin, ezta? Ba, egero gune bakoitza okingo dau bere plastiko eta bere kolorea identifikauta bakoitza botetako reziletan.
Zeren guk eskatu dugu, bialdu egun emailan, por ejemplo, eskatu dugu bakoitzak erabatea bere dalontzi eta bere isofitxa. Hori beharrezkoa. Bueno, isofitxa ditzen da, tipo biberoia edo eroaten da, korrikalarik eroaten da, eroaten da hori. Eta gero dalontzi, osea bakoitzak gure da bena. Ai, gehiago daut guretzako da, depozituak dekoguz eta bakoitza helduko da ara eta barratuko beteko da bere hori. Beteko txau. Eta gero beste punto bat bebai emondotze eguna garrantzie da bere janaria marketako bere dortzalaren zenbakiekin. Horrekin lortzen duguna, mendian agertzen bada plastiko, osea, gelen bat edo, azkenean egongo da markauta korrikalariaren dortzalekin. Holan, jakin aldugu. Holan, a ber, edo sinieri aliako jauzi nahi barik, ulertzen duzu, baina bai, bota behar, baten bat gura badeko botatzia, bak, ja hori da, como, hori da, konsientzia, azkenean, hau da, konsientzia, lortzia. Esteko beste gauza bat.